Maixos, beti, beti, pilotariak, praka txuriak, eta kamiseta edo gorria edo urdina. Ez alde iritsi ordua edo garaia pixkat aldatzeko, modernizatzeko. Bai, maia batzu zemoz. Ai, maia estu, estu batzuk. Baina tangakin, eh? Tangare bai. Hombre. Baina tangak izonantzako ez alda pixka bat, inkomodo esaten dena zara. Ez, inkomodo berdin, haizu. Zaldatu. Bai. Igual muskulo pixka batu. Ha, muskulo pixka batu. Bai, oan zeiten dute, eh? Oan gimnazioko itxurori, pato amerikano itxurori. Itxurori. Gurutzeare, bai hemen zintzilikan. Hau, pato barrentz gurutzea. Bai. Orduan zuen nahizu pilotariak modernizatzea, baino baitari pixka provokatzea erakustea. Bore, noski. Bore, kapaz diak antzontzi horrekin atea eta maiakin, oi pixkate kasi biezu ere, bai. Hortan errazu ezu, ban pilotari asko nabaitzen zein noloko kantzontzi joa. Bai. Normalen eslip hauetako, kera bai. Tanga. Tanga bat, maiakin. Eta gero gerrikoa puntakin, metaliko, metaliko. Heavy metal antzeko. Zapata, zapata puntako baita ere, nola biltzen jo, kastellenok eta nola biltzen juzte. Tiportako. Le champignon, le Le connexion. Aio, arroxa egin dut hori. Arroxa, fronteratik energi ikusten da arroxa. Bai, bai, bai. Zurekin hago maixos, gauzak aldatu eta modernizatu imarria. Aio, guapísima. Vale.